Eneritz una zure puntuak. Lehiakoa ez alda gaurko jendartea. Ta horrek gaiztotzen du askon aldartea. Nahi alduzu kontseilu baten emaitea, hobe da lasai bizita ukan bakea. Eta txapelketan noch ez da lehiakoa. Ezetz dionak dauka azala gogorra, baina gurea ez da borroka idorra, eta ez alda hori xilaban altxorra. Eneritz, hau duzu gehienez 5 puntuko bertsua kantatzeko hitza. Pindarra. Pindarra. Bizitza ez da fantasia bat, kondairatxo politzaka. Ahoan ez dut beti izaten, giltzaturik irrifarra. Bakotxak ditu bere problemak, mundu hontan barra, ta nerea da nik landokia, dut Frantziako iparra, baina muskildin egun jaso